Okerkale irratia. Ibaizu. Kaixo berriro ere, gure entzule maiteoi hemen da berriz Ibaizu. Ibaizuren bosgarren programa. ¿Quién lo diría, Bost aldiz hemen, tontuan egiten. Bai, asteren bat berandututa, baina bueltan gara. Eta hemen daude gurekin Antonio. Antoñito. Antonio a.k.a. El Fumi. alias Perdigon. Bueno, nortzu zarete, venga, aurkeztu zuen burua, mesedez. Ni niko naiz eta futbola gustatzen zait. Ni Antonio, eskabian taldekoa. Iñigo Martínez, saxofonista. Hostia, Iñigo Martínez, al loro. Futbola gustatzen zaio baita ere. Cuidado. Iñigo Garatea, graduatu berria. Bueno, hemen, eskabideaneko La Plana Mayor, gobernua, daukagu. Zer moduz? Oso ongi, eta zu? Super ongi. Bai. Hemen gure lehenengo nazioarteko bisita Ibaizun, ezta? Gutxi gora bera. Telefonoz kauldi eta beste personajen bat, sateliten bat eukidegu, baina hemen gure estudio, Okerkale irratiaren estudio nagusian, gure nazioarteko lehen bisitariak eskabidean. Jetlajarekin gabiltza pixkat. Así que Ez flipau. Bueno, zerrekin hasi bergea, Manex? Albisteren bat. Vale. Albistegia. Albistegia, beste behin ere, Bing Notiziasen oinarritua. Merca2.es, al loro el juego, Merca2.es. Titularrak dio, los sándwiches de pollo del Lidl sin pollo. Hartu aldezue, noizbait? Pollo. Pollo bat, erosi ezue, noizbait? Guk ez. Lidelen ez. Amatxo lagun bati gordetzen ari nintzen. Gu bakarrik erosten dugu El Corte Inglesen eta horrela. No. Es que el corte inglés es el mejor corte para el pollo, lo sabemos todos. Bueno, la cadena alemana de supermercados Lidl está recibiendo bastantes, nada científico, quejas de sus clientes a través de las redes sociales, más concretamente por Twitter. Hostia, Twitterren kexak. Zea, rarua, ezta? Eta notizia da. Bai. Twitterrik baduzue? Zuetako norbaitek? Gez. Taldekoa bai badugu. Nik bai badut. Baina ez dut erabiltzen. Sandwichen ez dakit, baina Twitterren bintzat pollo asko. Oi askoa montatu. Egunero. Bueno, ez dakit, Polemikak, albistegia tío. ez du gehiagirako ematen, beraz igual... Ez dakit, baina... Ez que albistea ez da bat ere ona. Replanteatuko dugu horrela, porque beti berdin mozten dezu eta albisteak ez du gehiagorak ematen ez. Gu ere oilasko gabe gelditu gara, beraz... Igual Los Angeles era, ez? Bai. Eguralde iragarpena, klasiko bat, zuek agian ez dakitzue, baina Ibaizuren programetan klasiko bat izaten da Los Angeles, aingeruen irian, zer eguraldi dagoen jakitea. Beraz... Audientzia majoritarioa. Diruak agintzen dut da... Hala da. Beraz, Los Angeleseko eguraldia zuekin. Venga, porra ingo deu, zeinek esaten du eguzkia. Gauza bat, nola zabiltzate Rusiarrekin eta movida horrekin? Los Angeles. Ez, lehenbiziko interesgarriena. Nola zabiltzate horrekin? Eskatutako diru laguntzaren zai gaude, Leicester bialiko izkigute eskatutako milioiak eta batez ere formakuntza saioa dakagu, ezta? Errusiera ikasteko. Bai, errusiera ikasteko, eta momentuz zai gaude. Eta egia esan, orain Errusian ez gaituzte zentsuratzen, eta egunetik egunera tendentzialki gero eta errusiar gehiago daudenez, entzuteko aukera gehiago edukiko dugu.
Bueno, eguraldi iragarpena maneix. Ze pasatzen da Los Angeles, California, venga, va. estatu batuetan. Begiak itxita asmatzen saiatuko naiz. Eguzkia egunero eta lainoren bat, baina euririk egitera iritsi gabe. Asmatu du, ezta? Ostia! Euria. Ez, lainoa. Lainoa. Bueno, betiko lez ezta. Euririk ez eta guardia zibilik ere ez, Kalifornia aldean. Ez du inoiz egiten hori. Ez. Bueno, noizpeiten ingo du. Igual egun horretarako zerbait pentsatu behar dugu. Aste hori tokatzen dago danean. Bueno, tointze. Pena. Bueno, nik galdera badakat, zein da txato eta zein da flako. Argi dago, nik uste. Irratean ez da ikusten, baina argi dago. Martinez doka kriston napia, orduan da txato. Eta nik, bueno, pixkat utzi nahi zu da hontan, eta badu tripa pixka bat. Ez da nirea. Bai, nirea da. A ver, sartzen dela en directo, miro ya. Medertxu, mete zaitu. ¿Y cómo se pone esto siendo? Bueno, ze. Bueno, bera da flako, bai, argi utzi du. Bueno, Antonioren neskak usten baldin badigu urrengo sekziora pasako dugu gara. Bai, sandi bai, ez aurrera egiteko. Meteme musika. Gaurko jakintza antzua. Eta zein da Aleix, gaurko jakintza antzua? Bueno, gaurko jakintza antzua, beste behin ere, tal honetan, gertaera eta, bueno, hainbat datu kurioso ikasteko aukera izango dugu. Eta gaurko atala, pixkat eskatologikoa izango da. Eri zer da, eskari buruz. Hori da. Eta hortarako, bueno, denboran pixka bat atzera egingo dugu. Zehazki, 2000 bat urte, eta Erromatar imperiora egingo dugu jauzi. Gaurkoan ikasiko duguna da, Erromatar imperioan pixari edo txixari ematen zitzaion erabilera xelebrea. Hombre, kontuan edukita dorre bat egin zioten dorre de pixa izenekin. Ondo ekarria. Bai. Bueno, pixak bi erabilera nagusi zituen Erromatar imperioan. Porrarik? Asmatzera edo failatzera? Faiatzera. Only bad, nola izate hori? Repelente de mosquitos? Only bad respondes, o... ¿no? Bai, Respuestas incorrectas. Answers. Answers. Ningeleraz answers. Oso ondo, Antonio. Beria prestatzen dabil. Esan digu orain etortzerakoan beramak eramaten zuela kanpalditara ingelesa ikasteko. Baina argi dago ez duela funtzionatu. Porroak erretzen egoten zela. Ezer ez. Zer egiten zenuen Bueno, ingeleseko kanpaldia? Txixaren erabilera Erromatar imperioan. Apostuak. Guk horretarako ekarri dugu pertsona espezializatua. Inigo Galatea. Historia, ingeniaritza, edo zein. Aditua, masterra eta nahi duen guztia. Eta pixa ere askotan Bota egin da bizitzan. Ni pixa ez, baino bai entzun nuela... Nire herriko batek. A ver, dale. Erabiltzen zutela, komunetan, esponja berdina, Oso ondo, hori datu osagarria da. Kompartian esponja, garbitzeko Bai, kurtzuloa. Zan esponja komunitario bat. Eta ze erabilerarekin. Esponja da datu osagarri bat, Oin porra da txixarekin zer egin. Edan, bueno, edan ez. Bueno, gertu. Esponja garbitu? Edo dutxatzeko, igual. Bueno, bi erabilera nagusi, eta horietako bat da, arropa garbitzeko produktu gisa, lixiba gisa. Oso ona. Baina arropak usaini izango. Eta batez ere, ahoa garbitzeko eta hortzak zuritzeko tratamendu moduan. Pisterine. Hoixe. Zuek noizbait erabili alduzue horrelakorik? Ez, baina nautek esaten du azken aldian bere etxeko urak anota gure soinu teknikaria. Anota gure soinu teknikaria eta
Antonio Gaur da ez da bere eto- kaseroa. Argi dago gaur ez dela etorri, zuen soinu teknikaria. Bestela hemen egongo zen izketan. Eta esaten du etxeko urak, bere etxeko urak, duela kaka zaporea. Hori da bere... Zer ikusirik dauka hori erramatarren pixan. Zer ikusi dauka? Ba, hemen beste datu bat. Oso ondo ekarria, beste behin ere. Banekien. Ba, pixa zaratago, badakizue, hauntzaren kakarekin, edari energetiko bat egiten zutela. Eta saldu, gainera. Hau ez da hauntzaren gauerdiko kaka. Hoixe. Baina hau benetan da. Bai, bai. Bueno, a ver, Ibaizun kontuan ez dugu gezurrik. Erromatarrei buruzko informazio ez dela hain ugaria, ba, sinistuko dago. Vale. Hombre, iturriak ere, nondik, hau, Wikipediatik, nondik dator? Exactamente Wikipedia. Iturria da Ederki ona. sakalaimea. Bueno, ba, hone arte, gaurko jakintza antzua, bestelako daturik, edo Ez dakit, nahiko antzua iruditu zait, bai. hauntza. Oza, antzutasunean ongi. 8 bat. Harriko nioke. Bueno, eta hau esan da, igual sakutora... Zakutuaren adalea pasako da. Bai, venga. Venga. Vale. Dale. Alô, meu povão! Vamos festejar! Inspirazioaren zakutoa. Quero festejar essa explosão. Bueno, ba, lehenengo paleta da zuentzat. Izan duzue esperientzia paranormalik bizitzan. Bueno, berak bai, garateak bai. Bueno, a ver. Ni? Claro, zure Ni berez herriak. ez. Eta nahiak zer. Herriko bat. Orain dira Bai, informazio lengusu, fidegarri bat. Osaba. herriko baten lengusua edo, Ezagun baten ezaguna. A ber, bueno, daukat kriston etxe bat herrian. Oso zarra dena. Milioi eta piko balio du. Osea, Kristoren etxea ja... Gauza da oso zarra dagoela. Eta orduan badago habitazio tetriko bat. Eta bera, 16 urtekin, geratu zen bakarrik etxean. Eta sartu zen logela hortara txakur batekin, eta ikusi zuen fantasma bat. Atera zen korrika, lagunen gana, en plan, boak he visto un fantasma, ez dakit zer. Eta geratu da horrekin ja, bizitza osorako eta beti kontatzen du berdina. Eta ikusi Que duela... fantasma. Hori da. El Ba- fantasma es él. Eta gauza da, gero txakurra hartzen zuten besoetan, eta sartzeko habitazio berdinera, eta txakurrak ez zuen usten. Koska egiten zuen, ateratzeko habitazio Bai, horretatik. txakurren ohiko jarrera, ez da? Bortizki jokatzea. Bai, horregatik ordaintzen zaio, ez? Peskasuntua da, etxea dela, ikaragarri handia, ditu 10.000 logela, Ikusiko duzu. eta gela hori ikaragarria baita ere. badue, eliza moduko bat etxe barruan, museo bat, osea, da kriston etxea. Bai, Kristoren etxea beti eliza. Hori, Bueno, bestelako Fenomeno para fenomenorik, poltergeist edo paleidolia, Kutreagoa ere izan leke. bai. Bai, Eska hau zen oso ona, orain. claro. Ea nola Asmatu gainditzen dezakezu. dugun hori. Ez baan, igual, Garatean herrian bertan ere behin, gaua zela, eta errepidetik indua zela, bapaten hasi ginen hori. Argirik gabe eta taldeko gehienak, han ginen, txorakerak egiten eta esan genuen, venga, ea zein ausartzen den iluntasunan sartu eta urrengo herriko bide hori hartu eta hortik joatera, eta bapatean soinu batzuk, ez? Eta, karo, taldeko asko oso urbanita gara, eta olako tokietan Ez da urduritu. nire kasua. Ez, Antonio, ez zaitut begiratu, ez kezkatu. Eta bapatean hori, soinu bat, zarata, eta bapatean irratiko podcast baten antzekoa, baino podcastak guaindik ez ziren sortuak. Horresan genuen, zer da, hau, eta urduritu ginen, eta bat baino gehiago korrikasi zen. Osea, psikosis kolektiba, pam, denak erotua. Edo zein aldetara. Ez, guztiak etxera. Bueno, Kristoren etxera. Argiaren bila. Bere etxe argia.
Hori da. Eta etxera iritsi ginenean, pues, urduri ginela eta garatearen aita etorri zen, eta onartu zigun berak jarritako zerbait zela, o herriko txantxa moduko bat zena, ba hori. Ez txantxa, zen, gerezietarako, en plan, txoriak espantzatzeko edo jarritako errati bat, soinu ateratzeko. Ba, guk ere esperientzia traumatikoak izan ditugu txoriekin, beraz, apuntatu egingo dugu sistema hori. Anotado. Bueno, beste gairen bat, zakutoan. A ver, bai. Zun. Zeurekin hasiko ga. Liburu bat idatzi beharko bazenu, zeri buruzkoa idatziko zenuke. Nire bizitzari buruz. Argi dago. Bueno, eta helburua jendeak erostea izango baldin bazan. Nire bizitzari buruz. Horregatik. Nik uste dut, izango zela, Niko uste dut. hori da, nikok uste du. Horrela, dituko zen. Nikok uste du, baina nik maiuskulan. Eta ze izenburu Nikok uste du. Horrela izango zen. Nikok uste du. Eta orduan, zein izenburu? Nikok uste du. Uste du nikok. Nikok? Nikok. Eta Ergatibaren, izenburua? Nikok uste du. Hombre, badakit horri buruz hitz egiten eta idazten. Beste gauzei buruz. Benetan ustezu horrek, izenburu horrek etorkizuna duela? Hombre, gaur Esan egun- izenburua ganoraz, mesedez. Gaur egun saltzen dira liburu batzuk, wow. Wow. Izenburuarekin. Libros para perros. Wow. YouTuberren liburu mierda hoiek. Eta ze izenburu daukate hoiek. Mi vida y... Horregatik horri buruz izango litzateke. Baina galdera hau erantzuteko hobeda Antoniorekin hitz egitea liburu batean dagoela. Eskertzen dut asko galdera promoa egiteko, ari naiz liburu batekin, egia da. Eta ez dut izenbururik, baina badut historia. A ver, Bueno, pentsatu sinopsia. dezakegu izenburu on bat hemen, danon artean. Venga, bota, nire ideia da un largo viaje o algo así, pero gelditzen da un poco flojo, ¿no? Un poco largo. Y un poco largo, flojo y largo. Punch, falta zaio. Punch Records. Zertasa, venga, aprobetxatu bai, baino sinopsia bota, mesedez. Bai. Bueno, indul lagun bat Yemenekoa, unibertsitateko lagun baten bitartez, eta... Bueno, Yemenen unibertsitatea... Ez, nik ez dut Bombakatua Yemen. izan zen. Hori da, mazterra. Eta... Hori, hasi nintzen berarekin hitz egiten, eta berak egin zuen YouTubeen sortu zuen kanal bat onera etortzera, hitz egiten zuen arabieraz, orduan ez zion ni inork... Alderantziz, ez? Eskubitik ezkerrera. En plan, Bueno, cortocircuito, da igual. Segi. Sigue. Vale. Eta orduan, niri okurritu zitzaidan, berdina egitea, baina liburu batetan, eta hori ari naiz idazten duela urte eta piko. Bueno, idazten, saiatzen. Eta korrektor Word pasa diozu edo oraindik ez? Hombre, ez bana izasi, oraindik ez. Vale. Baina horre ikusten duzu, ez? Bai. Oso ondo, horrela berdu. Yo no me la juego. Eta bestela ChatGPT ireki kontu bat eta blokeoak gainditzeko eta hori. Nik honen liburua egilea ChatGPT, argi eta garbi. Zure masterra bezala. Hori da. Ui. Pamba! Egitu zuen masterra txap GPT-arekin dese? Ez, nik ez. Lagun batek, ez? Zuk ez, lagun batek. Mi primo 9,5. Gainera ez da masterra, Zer da? Beste karrera bat? Hori da, gradua, bai. Hostia, txiko. Bueno, ta? Ez dakit, nien eiz gehi enteratu liburua zertazoan. Yemen, lagun bat, txapjete... Claro, ez dut esan, claro, sí. Jutia eta biok izan daiteke. Ez, da bere bidaia. Bere bidaia saltzea liburu bat eta. Eta zuk zure bidaia salduko duzu. Hombre, a ver, nik egin behar nuen, baina gero konturatu nintzen, que es una copia de la hostia al de la Metxar Zaiuz. Egin duela minanera, baina nik neukan ideia lehenago. Ja, Nik ez claro. dut berarekin hitz egin. Claro. Baina nik idea neukan lehenago. Baina da historia ia berdina. Ia soberan daugazu, Bai, izenburua ere kopiatu daiteke. De hecho, ari naiz irakurtzen. Ya para ya que sea la hostia. A tope. Vale. Kopia on bat izateko. Versión mejorada izateko. Ez? Bueno, ta? Beste lakorik? Beste bat, ba. Venga, a ver. Zakuto magikoa. Vale, nork irabaziko luke, hemen norgeiagoka bat da. Bai. Nork irabaziko luke. Eta argudiatu egin behar da, Karo, noski hemen argudiak eta da garrantzitsuena. Abre facilak edo atzoko ogiak. Segun. Ez, Niko ganoraz erantzun, Segun zer?
Venga, Martínez. Baino, zertako, abre fazila, bata bestean kontra, borroka? Ez du Bai, bertu galdera. pelea a muerte. Procesando. Atzoko ogia. Gero bi karrera. Zergaitik. Atzoko ogiak duen indarra, testura, hori abre fazilak, nada. Ba, nik Txikituko luke. esango nuke, agian, lehen aldiz empate teknikoa daukagula, Izan ere, abre fazila normalian ez da izaten bat ere erresa irekitzeko, eta atzoko ogia, ogi gogorra izatea. Orduan, ba, ez da iba. Nik egia da ezagutu ditutela atzoko ogi bigunak, baina ez dut inoiz abre fazil bat topatu. Bai, jogurtarena, adibidez. Jogurtarena oso arraza da irekitzeko. Baina ez du jartzen abre fácil. No, ez eskinan. Ekarri jogurt bat. Que no. Bai. Begira benduzu. Bueno, mesedez, ekartze baten batek jogur bat, a ber. Producción, Ez dakit, segun, no? Ze abre fácil. Abre fácil Nik uste dut o segun abre la fácil marca. difícil? Segun la marca. Lideleko abre fazila. Oiek ez dute funtzionatzen. Ere ogiarekin aldira egin, que se, migas de pastor eta torrijas. Eta, ez dakit. Bueno, torrijas, Ez mejor dakite. pan de sobao. Ai, Brioche. bueno. ez dut nik- Kruapan. hemen sukaldari kozinillas asko Trebeak. Bai. Eta etxean ez Bueno, dugu precisamente sukaldatzen. torrijak, bai. Bueno, bai, egia da, niko oso ona da, egiten du osongi tomate frijitu atxean, Hartzen du Orlandoko botea eta botatzen dio oreganoa. Eta esaten dizu, Hostia. banago tomatea egiten pasarako. Horlan ondo do? Eh? Horlan ondo do? Venga, ba, beste. Bueno, bat. dale. A ber, azkenengo zakutokeria. Nork irabaziko luke? Zilit bangak edo kalimotxoa gehi durun mixto con mucha salsa y patatas y doble de queso gehi 8 ordu. Erbikatuko dut. Eta lehenengoa zer da. Zilit bang, Garbitzekoa. Se van un bang. es que Antonio ez da Ezin urbanita. dugu publizidaderek egin, porque ez dakagu babeslerik, Bueno, zensuratuko Promo- dugu, gero. Hori da. Zilik bing. Zilit bang edo kalimotxoa gehi durun mixto con mucha salsa con patatas y doble de queso 8 ordutara. Egia esan, propaganda egitekotan, zilik bangi in baino, kebab pizzeria lamiko, seguraski, bintzat ematia patata batzuk. Konfiantzazko kebapa. Ni kebapa, oza, probatu dudan bakarra, kebapa da. Claro, es que garbitzean asunto hori komplikatzen da. Nik uste dut silibanga. Silibang. Zen begira, ateratzen zaizun marka edo orban horri, botatzen diozu silibang, eta uzten duzu hor denbora batez urazpian, edo uretan, kenduko zen fijo. Fijo gainera. Baina agian kebapak iresten du kamiseta. Orduan da gogorragoa. Ez tegit, Hungrian adibidez, zilit bang asko bota dute, baina Orbaneko hor jarraitzen du, ez? Geopolitikaren unea, Ez nago oso seguru ordan. Hungarian. Nik silibang gen alde. Eta beste biak, a ber, venga. Katxe sieten nahiago dute. Nik kebapa. Zure kebapa. Nire kebapa. Bai. Bai? Antonio, bai. nabari zaio aurpegian esperientziatik. Hitz Bai. egiten ari dela. Bai. Hor biliko zen komunean, bang, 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 eta... Bueno, komunean eta batzutan kalean también. Porque gertatu zait, Hori bai izan zela una experiencia paranormal, Uy. Bueno, ba, aurrekoarekin lotuz, Kontatzen todo du. tuyo. Venga, Noski. dale. Es un poco así, Da un poco... Eskatologikoa. Eskatologikoa, Dena hau, lotuta. eskatologikoa. Bueno. Bueno, baduela 2000 urte Roman joan nintzen kalera, eta aurrek urtean etorri ziren debako lagunak San Ferminetara, eta joan ginen roten amairu ikustera, eta nik... Laku, egia bai. Laku begi amairu ikustera, eta bueno, nik arazo serioa ditut tripetan. Osa, serioak ez, que pues, me cae mal el alcohol eta hori. Eta orduan, hasi behar zen roten amairuren kontzertua, eta zenuen, bueno, joango naiz pixa egitera. Como por si acaso. Eta komunean injoala, esan nuen, agian baita ere kaka egin behar dut. Baina niren eskalaguna justo kontzertuen ondoan badu bere etxea. Eta esan nuen, bueno, kaka egin ordez hemen komun publiko batetan a cara de perro, noa bere etxera, lasai egiten dut eta bueltatzen naiz. Arazo izan zen, eman nuen la buelta, hasi nintzen 3 metro,
Eta kaka egin nuen gainean, atope. Eta gainean neukan txaketari, pa disimular, eta joan nintzen, pues hori alde zar guztitik, kontola mantxa. Galdera bat, Minera, barkatu, txuriz jantzia. Txuri, hori. Vale. Txuri beltza, digo de txuri beltza. Eska. Eska. Tuton, dice tuton. Eskaka. Eskaka tutone. Claro, orain imaginatu hori esaten dela Twitterren eta hori pof dela ikusten duzuna. Tipo bat, San Ferminetatik, txuriz jantzita, Ipurdian, olako marka. Esango zuten erori da, edo... Argi ikusten zen kaka genuela gainera. Osa, ez nintzen erori. Argi usaintzen zen, ere, edo... Baita, gainera iritsi nintzen etxera eta izan zen ja nire gorputzaren kontrako jarrera bat. Esan nuelako gaizki nago eta egin nuen, pues jo que se, ia erdi kilo makarroi, gaztarekin eta tomate, eta negoen super gaizki, Tomatea nikokin da, edo... Ez, nirea, etxekua, bertakua. Eta egin nuen, eta jago nintzen gau osoa gaizki. Baina izan zen nola justifikazioa, kaka egin du gainean, baina oso gaizki nagolako. Eta orduan, ja, fue el pack. Baina gainera ez duzu kontatu zer gertatu zen etxera sartzean. Bueno, Imaginatzen dut kaka etzula ingo, ja, alduro eta. Ez, apurtu behar izan duen atea. hostia. Claro, hain urduri nengoen ja, zen nire eskalagunen etxea. Eta nengoen hain urduri, eta ez nuela ja, pues hori, eskuinera, eskerrera agintzarekin, eta azkenean esan nuen, pues meti un patadón dinez aldezarreko etxe hoiek, eta sartu nintzen, porque ya es que la sudada, o sea, oso gaizki, bueno, oso gaizki pasan nuen, hori. Eta nik bat batean Sánchezekin nengoen, Sánchez ere gaizki zegoela. Eta hasi zen Antonioren dei bat mobilan, hartu nuen. Niko, zer? Que me he venido a casa, pero que me he cagado encima. Zer esaten zu, tío? Eta hor, pero... Sí que sí. Eta Sánchez. Mundiala izan zen. Gainera, elkartu nintzen, karo, aldezarra. Elkartu nintzen jende ezagun askorekin. Etxea bidean, hombre, Claro, Antonio! claro. Eta gainera San Fermina, direla como guztiak maite gara pila bat, eta besarkadak, y no sé qué. Eta orduan, bizpailori izan nion, bueno, venga, agur, eta ia bultzada teman, eta gero 3 lagunetara ikusi, Eta eta esan, azalpenak. mira, eske negoen ja kaka eginda gainean, eta horregatik ez nintzen gelditu, barkatu, oza. Baina, bueno, San Ferminak hori. Imaginatzen dut guztiek barkatu zizutela. Bai. Bueno, eta, berdin zain. Bueno, agur bero bat. Mendik, Antonio, agurtu zenuten guztioi, ezta? Hori da. Eskerrik asko. Bueno, eta anekdota eskatologiko bezain paranormal hau honen ostean, ze maneix? Nora guaz? Lehiaketa, berrartuko dugu. Lehiaketa. Badakigu zuetako asko, erreklamuka ibili zaretela, ber lehiaketa non dagoen, hasi dugula berri bat Bai, aurreko amaitu gabe, eta horrelako kontuak. Duela, bueno, gogorarazi, mesedez. Bai, azalpena, hemen ditugun kideak seguru ez dutela ibaizu entzun inoiz, eta azalpena eman beharko diegu. Kontua, lehiaketa bat zabaldu genula, eta lehiaketak zetzan Itziarko txitxarroko eraikinean Txitxarro diskoteka. zer egin proposamenak bidaltzean. Bai, Bai, ulertu da, ezta? proposamen bat egin nahi dut. Itxita dago, txitxarro diskoteka. Ja, hasi den, en plan, que la grado baserai, ez dakit zer, eta Martinezek ere, ideia bat zuen, ez da? A ber, gu musika talde bat izateaz gain ere baditugu beste perfil batzuk. Zer musika talde? Bueno, Eskatologia. Los Antonios. Hori, D'Antonios. Orduan, batzutan, hori, sala eta holak diskoteketan eta jotzen dugunean, ba, ohitura dugu edo joera batzuk barran sartzeko, beste batzuk hor diruakin ibiltzeko, eta orduan pentsatu garateari esan nion, behitu hemen negozio bat irekitzeko berriz ere txitxarro, osea, lehenoko txitxarrok zuen esentzia hori berreskuratzea. Ze pena baten zuen. Eta zein zen esentzia, Martinez? Hainbestetan egonda zen nahi dut? Ez dakit, ba, nik kontatu diateran gati, wow, impresionant, nire naiz egona, ez dakit, nik kanpoko parkina ikusi eta bai ikusten dela, ba, hor... Fenomeno paranormal asko. Olako zer, bai. Eta esan, karo, ba hori, berriz ere txitxarro berpizteko. Baino igual... Ba, ideia ona da, eta dena egitea militantziarekin, eta Bueno, baina- sortzea kanpaina bat. Txitxarro bizirik! Baina zer, plan berdinean irekitzea? Ez, igual toke kulturalagoa ematea. Bueno, ba, hemen ditugu hainbat proposamen. Bai. Igual, zein berdeu, norbaiti deitu, edo epaimaia hauek Nik izatea. uste hauek epaitzeko moduan Vale, daudela. izango zeate epaimaia, bale? Aukera ezberdinak emango ditugu, eta zuek izango zeate, proposamen saritu aukeratzean Ondo, ardura. asko eskertzen ditugu
zuen proposamenak, baina proposamenak egiteko epea itxita dago. Hori da. Lastima. Eta Burokrazia. bozkak jasota daude da. Ibaitzu komunitatean. Eta hona ekarri dugu 8 bozkatuenak. Eta utziko dizuegu bi honenen artean aukeratzen. Honakoak dira proposamenak. 8. postuan gizakiz osaturiko zoa, rollo kabarzeno tibetano, azalpen luzeago bat nahi baizuten entzun aurreko programak. Pare bat programa atzera egin behar da, baina, bueno, Merezidu. azalpen horrekin nahikoa. 6. postuan Zazpigarrena, berdinduta, ez, 6. berdinduta daude bi. Ah, vale. Bueno, aurrekoa Manzik proposatuzun. Eta 6. postuan batetik dakau, Kolonbiako kontsulatua, Basili S. Errusiatik bidalita. Eta bestetik Teletetxo Zinemak ChatGPTek proposatuta. Hau egia da. Gutxi gora bera. Moldatua. Ari da. Baina bai. Teletetxo Zinemak edo Kolonbiako kontsulatua, bale? 3. postuan berdinduta daude 3. Hori 8. Batetik, aspiragailu denda, John M. Los Angeleseko Euskal Etxetik bidalita. Bestetik, The Buckingham Palace, Alkatearen etxea. M. Irustak bidalita. De Buckingham, vale? The Buckingham. Eta berdinduta baita ere, Murgi Mausoleoa. Azalpenik merezi ez duen kontu bat. Maite E. proposatuta. Agur bero bat, Maite. Eta berdinduta daude lehen posturako eta zuek erabaki beharko dezute zein dan txapelduna. Batetik, Centro de Alto Rendimiento Osa Anaiak. Eta bestetik, Manolos Strip Club. Bueno, dauruan. Deliberazioa. Bai. Eta lehenengoa zen izan da hori egitea, zo bat gizakiekin. Hori entzun behar dezute aurreko programa. Bai da, ulertzeko. zoologiko bat, baina animalekin beharrean, giza espeziea Bai. oinarritutako zoologikoa. Kabasa bezala, imaginatu zer egongo den hor goizeko 6etan. Zoologiko bat bezala. Hori da berriz irekitzea normal. Baina ezin da horretan, ez? Entzun aurreko programa. Aurreko biak. Aurreko biak. Bueno, baina entzuten jarrita entzun danak, baina. Bueno, niri gustatu zain lehenengoa, lo de oso onak, no, ez duna zen, txirrindulariena. Vale. Osa. Osa nahiak. Osa droga zanaiak. Ez da ulertutzen esan dudan, ez da moztu. Ez da ulertzen, ez. Nik ez dut ulertu egia esan. Nik ere egia esan, no pillo. Eta besteek, a ber... Ni baita lehenengoa. Nahiago dut, txuflas. Ni aspiragailuekin nabil bueltaka. Bai, ni... Potentziala ikusten diodalako, baino bozkatu behar dut baitare, osa nahiak. Bueno, zorionak. 3 eta hutzen nik hori esan dugu ez digula utziko hor dago prestitzeiteko, baina... Abstenitu behar nintzen. Que radical. A la derecha, ¿no? Bueno. Abstente Eso tú. no iba por ahí, no iba por ahí. Esta momentu buena. No iba por ahí, es a nivel nacional, a nivel nacional. No nacional de Euskal Herria, baizik, a nivel nacional de Nación de España. A nivel nacional de deba. Ahí, Gauzatxo arreglando. Dale, zuen erabakiz, Amaia Arotzena izan da irabazlea. Zorionak, Amaia. Ruido! Orain, bigarren zatia iristen da eta irabazlea hautatu dezuten bezala hautatu beharko dezute saria eta baita ere lotu beharko dezute saria. Sari bat eman behar. Lortu? Claro, Zita bat, nikorekin edo... Zita bat, saria beretzat da ez buretzat, Zita bat nikorekin. Disko bat. Sinatua, suposatzen dut. Vale. Eta trixerta ere bai. Hemen beho izubo eta diskoa eta kamia esaten dute. Zein da diruak manejatzen duna. Ni neu. Eta ze iritzi daukazu? Baina dirua beltzean, jakin dezala guztiek, Bai, noski.
Korrupto. CD-a bai, eta kamiseta ere baditugu hor kamiseta batzuk. Eta kontzertu- promoa, zer du azkeneko produktua? DVD-a, marurtu urreneko. Bueno, orduan, Baita ere- saria, CD-a, kamiseta, DVD-a eta 3.000 euro, ezta? Eskerrik asko. Beltzean. Zuzeneko kamisa bat baita ere. Izerritan blai. Oso ondo, oso ondo. Eta gurekin egoteko aukera, mitan grila. Kamiseta bai, baina prakak ez da, Antonio? Prakak ez? No, ez, claro. No. Bueno, Pues sí, kaso ez. pixak garbitzen baldin baditu, ba, igual... Bueno, claro, romatarra bezala, aquí todo vale. Hortza txuritzeko. Eta dirua ere bai, bide batez. Esatea taila eta bidaliko diogu etxera. Nordun taila eta elbidea eskatuko izkiogu. Hori da. Vale. Bueno, Amaia, Ba, zorionak. bidali taila eta elbidea ibaizupodcast@gmail.comera eta ba iritsiko zaizkizu agian. Hori, gu geu joango gara ematera saria. Vale, ados, orduan igual. Bueno, Niko kartzen du konpromesua. ados. Bueno, eta guzti honekin zer? Ba, guzti honekin, amaitu aurretik oroitarazi nahi dizuegu beste lehiaketa bat irikita daukagula. Eta bain bai proposamenak egiteko aukera dakazuela zuek ere. Eta da, debasketeko maskota zein izan beharko litzateken proposamenak aigea biltzen. Bueno, adibideren bat, Manex. Bueno, behaiek proposatzen zituzten, nolabait, kiskila edo txipiroi edo itxasuakin zerikusia zekan zerbait. Izan daiteke plastiko mendi bat, baita ere. Bueno, ez erantzun... Nahiko ondo, berriz. Are. nik uste que son trucos de trompetista, Bueno, ba proposamenik ez dagoenez. Vamos a forzar la Bai, máquina. egon da, baten bat. Vamos a forzar la Pentsatu máquina. pizka bat, a ver. Kiskile igualez, baino salbera bat, olako zerbait. Edo otako papeltxo bat. Maskota bezala. Marra urdin bat. Bueno, nik uste nahikoa dala, Ez, proposamen bat, atera bat. Vale. Ba, egongo isilik, 2 minutu proposamen Bueno, on bai. bat bota arte, vale? Baita de polita da, isilik egotea. Bai. Ez da- Ariketa bezala... Edo ez da Ingo dugu, minuto de silencio McGregorrek jozion Hostia, maskota ona, horren hori. omenez. Egia. Eta Berlusconiren gati. Venga, Silvio, il cavaliere. Joder, Berlusconiren... Jodas, tío. Kirola eta... Ez dakit, bera da Kirolaren erregea. Bueno, zan. Orduan maskota Berlusconi? Claro. Ah, bai. Bueno, ez da proposamen txarra. Inigo Martínez ere izan daiteke. Edo La Bomba Navarro, horrelako peña del básquet. Pau Gasol, Pau Gasol maskota. dela como un santo, es como intocable. Seguro que McGregor ez dio jotzen. El Chacho. El Chacho no da. Bat da... Ah, el egin Chacho. nagoa, baina el Chacho ditzen diote. Jolasten du Real Madriden orain, El txatxo, la txatxaren gizona. Eta Txatxeren aita. Eta txetxurena. Txotxa de la bai. Rocha. Eske egin da Iruñan viral TikTok bat. Hori bai dela ona, Ez dut ezagutzen. Ba, bestela sartu audioa, porque es guau. Vale, ba, Wow. dicho que da audioa sartuko Audioa dugu. sartuko dugu. Paraintxe. ¿Qué opináis de la Rocha? Ah, a mí la Rocha me gusta mucho las chochas. Yo opino de la Rocha que la chorrapea es muy fea. Que si un quiero y no puedo. Van de barrio bajeros y aquí no hay ningún barrio, ningún rocharazo y no se puede. Nada, que se piensan que esto es un barrio peligroso y así es un barrio normal, como todos, primo. Lo mismo de siempre, la misma gente y el mismo ambiente, sin más. Normal, la misma gente, todos se piensan que es así, pero normal. Un barrio tranquilo, pero en verdad no discriminan mucho a los de afuera, bro. Pero aquí, chilling, bro, todo frío, frenen para acá. ¿Tú eres primo del Hincho? No, no, va a seguir, no. Yo soy primo del Va a seguir. La Rocha pega mucho fariseo, todo mentira, toda apariencia. Yo soy primo del Cali, se la tiro al Hardfighter. A hacerme caso, se la tiro cuando quiera. Ahí, que me. Yo el dinero no tengo, pero me. ¿Qué opinas de la Rocha? ¡Somos de la Rocha! ¡Hola, militar! ¡Me cago en Dios! Espera. Vale, eta horrekin agurtzen zaituztegu. Bai. Mi esker bisita egiteagatik. Eta bueno, normalean, bisitan izaten ditugun kolaboratzaileei ematen diego aukera abesti bat
aukeratzeko eta programa amaieran jartzeko, baina gaur ez da horrela izango, ez da, Manex? Ez, eskabideanek daka oso itura zatar bat. Zatarra oso. Guk behin eta berriro aldarrikatu diegu kontzertu amaitzeko kanta protoiena izan behar dela. Baina beti jotzen dute... Pipi, tabaco mierda, sin más, muy repetitivo, tío. O sea, una vez hace gracia. Para lo poco que se drogan, muy a honra lo llevan. Ez gara drogatzen. Pipi bai. Bueno, beraz, gure proposamena eta hontan zuen iritzia berrentzaigu. Zuen protones, neutrones y macarrones abestia jartzea da.